Aroztegiaren aurkako mobilizazioetan parte hartu zuten 6 lagun deklaratzera joan dira gaur goizean. Herri baten borondatea ezin da epaitu lemapean atxikimendu elkarretaratzea eginda Nafarroako auzitegi aurrean. Aroztegia proiektuaren lanak gelditzeagatik deklaratzera deituak izan diren 6 lagunei elkartasuna eta babesa adierazteko elkartaratzea beroa eginda gaur Iruñeko epaitegien atarian. Lekarozen egin nahi duten urbanizazio turismo proiektu honeko oposizio handia du Baztanen. Deklaratu ondoren adierazpenak eskaini dituzte. Gaur Iruñera etorri gara, 6 baztandar, epaiaren aurrean deklaratzera behartuta, gure lurra eta gure bizimodua defenditzeagatik. Gaur epaitegi honetan zigortu nahi dena ez da guk 6ak egin duguna edo egin ez duguna. Gaur epaitegi honetan herri oso batek eraso bortitz baten aitzinean bere burua defenditzea eta bere erabakian jabe izatea zigortu nahi da. Azkenean herri bezala egin dena, historikoki egin duguna izan da. Hau da, batzarretan erabakiak hartu eta auzolanaren bitartez erabaki horiek burura eraman. Eta hori da kriminalizatu nahi dena. Kriminalizatu nahi da herrien buru jabetza eta kriminalizatu nahi da herri honek bizirauteko duen gogoa. Horren aintzinean, helarazi nahi dugun mezua da hemen mendez mende. Gure lurrak bereganatzera eta gure hizkuntza eta kultura desagertaraztera etorri diren kolonizatzaile, inkisidore eta diktadorek lortu ez dutena, ez dutela lortuko gaur egun Nafarroko gobernuan dauden sasi demokratek edo mafioson pare jokatzen duten dirudunek. Herri honek duintasunarekin segituko duela zutik eta bizirik gu 6ak erori edo ez erori edo guri ditugun lausos kendu edo ez. Eta hori da gaur helarazi nahi dugun mezua bertzen artean. Bueno, hemen gertatzen dena da, azken finean duela urte batzuk Nafarroako gobernuak gusirik Baztango jendarteak egin zuen oposizioa proiektu honi, erabaki zuela PESIS figura administratiboaren erabilera gaizto bat egitea, gure eskumenak, gure lurrei buruz ditugun eskubideen eskumenak, guri kentzeko helburu hutsarekin. Hortako gaiztoa izan da, ez delako ez interes orokorrekoa, ez eta udalez gaindikoa. Eta urteak pasatzen dire, eta Nafarroako gobernuak erantzukizun politiko horri erreparatu beharrean egin duena da deus. Urteak pasatzen dira eta hemen PESISa ez da deus ezten. Eta bitartean deitzen dakute herritarrei behin eta berriz epaitegietarat deklaratzerat, eta honek badu konponbide politiko bat. Eta da erantzukizunez jokatzea Nafarroako gobernuak eta PESISa edo UGPSa bertan behiti uztea. Eta horrak itzen dire arazoak gure ustez.